Bai, egun on guztioi. Barkatuko didazue, baina nik gaurkoan ez dut ekarri Churchillen aipurik. Justo nik gertuago gelditu naiz, ze justo handut gainera duela urte batzuk politika orokorreko udalbatza batean Juan Matxinbarrenak idatzitako liburu bateko esaldi bat ekarri nuela gogora, eta justu gaur horrekin nahi nuen hasi gaurko udalbatza hau. Bera, Matxinbarrena bera Donostiako udaleko obraburu izan zen, justu, duela mende bat, eta bera errepide, ubide eta portuetako ingenieria izan zen zehazki. Eta gaurkoa, egun ezin hobea iruditu zait, berriz ere bere esaldiura berreskuratzeko. Liburuaren izena honakoa da, Urbanismo aplicado, San Sebastián presente y futuro, eta hau da Matxinbarrenak zioena duela egun urte. No creo sea necesario recalcar la extraordinaria importancia que para el progreso de la población tiene la figura del alcalde. No descubro con ello un Mediterráneo. Es de gran importancia su entusiasmo y afición por este renglón de las actividades municipales. Su frialdad respecto a las obras públicas puede frenar y hasta paralizar durante el tiempo de su mandato el desarrollo y el progreso de una ciudad. Un buen alcalde es algo así como un animador, que con su interés y afición por los problemas contagia y galvaniza con su ejemplo a todos los necesarios colaboradores indispensables para que la máquina ande. Todo lo contrario sucede con un titular escéptico o que mantiene un rígido sentido burocrático lleno de escrúpulos y preocupaciones. Su gestión será fracaso, haciendo perder a la ciudad un tiempo precioso, a veces difícil de recuperar. Esto es lo que Matxinbarrena dejó por escrito hace 100 años. No sé si habremos conseguido ser animadores, pero no tengo ninguna duda de que estos 10 años dejan un legado extraordinario en la ciudad. Dejan la ciudad asentada sobre buenos cimientos y preparada para hacer frente a los retos que nos trae este nuevo tiempo. 10 urtetako ibilbide honen ostean, Donostia oinarri sendoetan finkatuta dago, eta garai berri honek ekartzen dizkigun erronkei aurre egiteko prestatuta. Eta horixe da gaurkoan egin nahiko nukena EAJ-PNV-ko bozeramaile bezala, azken 10 urtetako lanaren errepaso egitea. Duela 10 urte, 2015 urtean, hiriak bizi zuen zatiketa eta paralisiari egorari konponbidea emateko, Eneko Goia Laso alkate izendatzea erabaki genuen Donostiarrok. Eta laixa izan da horren ostean beste 2 deialdietan. 3 agintaldi hauetan gainera, alderdi sozialistearekin batera elkarlan zintzuan, ibili gara. Lan bikaina egin du, zailtasunak eta aurrean jarri dizkioten 11 oztopo gainditu ditu. Aukerei ausardia zeldu eta asmatu du Donostiarron oraingo beharrei erantzunak ematen. Eta horren adibide diren hainbat zenbaki ere baditugu, eskura. Bat, langabezia tasa bajuena duen estatuko hiriburu gara, 7% inguru. Duela 10 urte, 2015 urtean, 13,8%koa zen. 12.000 persona baino gehiago zeuden hiri honetan langabezian. Eta orain, erdira jetxu dugu zifra hori. Eta zinukatu, edozein bizitza proiektu aurrera eramateko orduan, oinarri dugula enplegu duin bat edukitzea. 2. La renta per cápita es de 7.000 euros más que hace 10 años. Somos la capital con la renta media por persona más alta del Estado, lo que significa que la riqueza generada se reparte y llega a las casas y a las familias. 3. En Donostia somos casi 4.000 vecinas y vecinos más que hace 10 años, lo que refleja que la ciudad tiene capacidad para ofrecer oportunidades y generar nuevos proyectos de vida. Eta 4, azkenik aukera berriak aipatu ditudanez, zientzia eta ezagutzari ere aipamena egin nahiko nioke. Hiriak asko sakondu du azken 10 urtetan esparru honetan. Etorkizuneko jarduerak bezalak irudikatzen genituen horiek gaur egun hirian errealidade direlako. Eta justu, aste honetan IBM-ren ordenagailu kuantikoak ezin hobeto adierazten du jarduera hori. Gaur egun 6.300 pertsona ditugu sektore horretan lanean hirian. Eta ikerketa, garapen eta berrikuntzan egindako inbertsioa barne produktu gordinaren 3,7% da, herrialde aurreratuen tankeran. Datu eta oinarri sendoak, hiriak eta herritarrok bizi dugun erronka eta arazoi aurre egiteko. Eta horiekin batera ere, mugarri izan diren proiektu eta erabakiak baditugu. Gure hiriaren garapena bermatzera, bizi kalitatea zaintzera eta eguneroko bizitza hobetzera bideratuak egon diren proiektu eta erabakiak. Eta ulertuko duzue kultura zinegotzi naizen heinean, esparru honi bere biziko garrantzia ematen dio dela. Gainera, alaxe hasi genuen, agintaldia 2015 urtean. Kulturari parez pare begira. 2016ko Europako kultura hiriburuari begira, zehazki. Errokan gaiditzea lortu genuen, eta horrek utzitako aztarnak sakonak izan dira hirian. Donostia kulturak ia 40.000 bazkide berri lortu ditu azken urteetan. 126.000 lagunek osatzen dute Euskadiko kultura talderik handiena. Horregatik ezinbestekoa izan da kultursarea osatzen duten azpiegiturak zaharberritzea. Amarako Ernaijuk, Intxaurrondoko Larrotxene, Amondarain Mediateka Martutener, Victoria Eugenia Antzokieko fatxada eta orain martxan dauden Loyola edo Kendo kulturretxeak.
Argi dugu kulturretxe eta liburutegi sarea referentziazko zerbitzu dela hirian. Eta horiek hobetzeko, garaietara egokitzeko eta beharrak asetzeko lanean gabiltzala. Utsuneak dauden auzoetan erantzunak emateko asmoz. Kulturaren arrakasta elkarlanaren emaitza da, eta gizarte zein ekimen pribatuen parte hartzea funtseskoa izan da. Eta horregatik, horri esker sendotu dugu musika aretoekin geure harremana, eta horregatik sortu eta konsolidatu dira hiriko ekitaldi txiki eta hartainak. Elkarlan horrek ere artearen sisteman bere izla izan du. Hiriko galeria guztiak sare batean batu ditugu, kursaleko fatxada mixe digital bilakatu, eta Santelmo Museoak sortzaile berrien eta helbide luzeko artisten erakusketak ere uztartu ditu. Udal gobernu honek bezala, Tabakalerak 10 urte bete ditu. Ekosistema horren bueltan ere batzen dira euskal ikus-entzunezkoen eragile indartsuenak. Eta ez da kasualidadea aurtengo zinemaldian egon den uzta. Aurreko hamarkadetan ondo egindako lanaren emaitza. Horrek guztiak euskal sorkuntzaren loralia ekarri du hirira, eta Donostia erakusleio eta plaza nagusi bilakatu da. Kulturretxetako eszenatoki txikietatik hasi, anoetatik pasa eta aurreko hilabetean zetaken kontzertuan amaituta. Ondorioz, 10 urte beranduago, Donostiak kultura hiriburu izaten jarraitzen du. Y aproveche este paseo por la ciudad deportiva de Anoeta para recordar que el estadio ha sido otro de esos proyectos que tuvo que superar decenas de recursos que pedían su paralización. Pero gracias al riguroso trabajo, hoy el estadio es una realidad que nadie cuestiona. Eta bestalde, kirol hiriak ere izango du bere irautza. Horretarako bertako ekipamenduen berritzaren aldeko apustua eginez, eta jakina, ilumen ere kalitatezko erabilera anitzeko espazio bat lortuz. Esan bezala duela 10 urte kultura hiriburu izan nahi genuen. Gaur ordea, kultura, ezagutza eta zientziaren hiriburu gara. Hiriak bizi duen etengabeko eraldaketaren adibide. Aurretik aipatu bezala aste honetan ireki ditu bateak IBM ordenagailu kuantikoaren egoitzak. Eta ezker eskubi ditu DIPC-ren zabalkundea eta nanogunerena. Gipuzkoako kampusa erreferente bilakatuz. Ibaia gurutzatuz, Gros auzoan goeren eraikin berriak bere ateak zabalduko ditu, hilabete honetan ere. Miramongo Parke Teknologikoak bere zabalkundeari ekin dio ilunberantz. Biralgen edo Bayer bezalako enpresak gurean ezartzea mugarri garrantzitsua izan da. Eta egun Donostiako ospitalean ematen ari diren hazkunde lanak edo protonterapiak indartu egingo du hiriak duen izaera berezi hori. Are gehiago, minbizia sendatzea izango da helburu Donostian. Eta enplegu eta aukera berrien gune ere bada eskuzaitzeta. Gipuzkoako poligono handiena, hemendik ere marrazten da hiriaren etorkizuna. Además, es motivo de satisfacción la transformación y el dinamismo que generan estas actividades económicas en otros ámbitos, porque podríamos pensar que solo se crean empleos altamente especializados, destinados a investigadores y perfiles de nicho. Pero justo ocurre lo contrario. Empresas como Biotech Food y Viralgen están impulsando la creación de ciclos de formación profesional en Donostia, para dar respuesta a sus necesidades de empleo, generando así una cadena de valor sólida y profundamente arraigada. Se repite a menudo, a veces con un tono pesimista y negativo, la mención al peso que el turismo tiene en el Producto Interior Bruto de la ciudad, que ronda el 14%. Pero si algo caracteriza a Donostia es su economía diversificada. De hecho, el 48% de ese Producto Interior Bruto lo constituyen servicios intensivos en conocimiento. Y creo que en este ámbito hoy estamos más avanzados que hace 10 años. Garraio azpiegiturek ere izango dute bere iraultza. Eta izan dute. Auzoak elkarren artean hobeto lotuz eta Donostia gainerako udalerriekin hobeto saretuz. Eta honetan ere zalantzarik ez dut. Topoaren pasanteak hiriko mugikortasuna eraldatzeaz gain Donostiarron bizi kalitatea hobetuko du. Gure egunerokotasunean elementu erabat positiboa izango da. Altzagaltzara borda, Loiolako geltoki berria, erdialdeak izango duen hobekuntza, Bentaberriko inguruak eta EHUk irabaziko duena, eta horren ondorioz gune publikoan jasoko den eraldaketa. Adibide dira, EASO kalea, San Bartolome, edo Artzaionaren aurrealdeak sortuko den plaza. Askotan ere entzun izan dugu, harta 10 urte hauetan, topoaren pasantearen proiektua autobusaren kalterako zela. Ez dut inoiz ulertu plantamendu hori. Topoaren aurka dauden alderdiek zein elkartek hori esan izan dute behin eta berriz. Baze begirada tristea benetan. Errealitatea bestelakoa da zorionez. Garraio eskaintza publikoa lehiatu baino bateragarri egiten delako. Nola diren gauzak? Debusek 6 milioi bidaiari gehiago irabazi ditu azken 10 urtetan, eta topoaren erabiltzaileen kopuru ere handitu eginda. Bakoitzak atera ditzala bere kontuak, eta pentsa dezala non egon den eta non dagoen proiektu horrien aurrean. Duela gutxi gainera aurkeztu zen, EASoko trenbide lerro gune zabalean egingo denaren lehen marrazki bat, ilusioa eta jakin mina pizten duen proiektu horietakoa da. Baina ia da proiektu honek zer pentsare ematen duela.
izan ere topoaren pasantearen kontra egon direnen aukera politikoak gailendu izan balira, proiektu honi buruz ez genuke hitz egingo. Hau da, ez genuke egun trenbideak okupatzen duten gunea berreskuratuko. Ez genuke zarata ezabatuko eta ez genuke hain beharrezkoa den etxe bizitza aukerarik irudikatuko. Zorionez ez da horrela izan. Debizi sistemaren erabiltzaileok argi ikusten dugu hiriak estima handia diola zerbitzu honi. Sekulako mugimendua ikusten dugu egunetik egunera. Gogoan dugu 2015an zein zerbitzu mota zegoen hirian. Ordea, gaur egun, Buenavistatik Añorgara joateko arazorik ez daukagu. Trenak izango ditu mugarri berriak, bata Atoitxako abidera handiko trenaren geltoki berriarekin. Donostia izango da geltokia izango duen lehen euskal hiriburua. Ez hori bakarrik, topagune berri bat ere izango dugu Tabakalera aurrealdean sortzen ari den parkean. Eta bestetik, ETS eta Renfe tren zerbitzuak bat egingo duten tren geltokia Erriberetan. Donostia eta Gipuzkoa ezurtuko duten konexioa izango da hau. Urumearen ibarrak eraldaketa itzela izan du. Ez da oso urrutira joan behar gure oroitzapenetan aldaketa horretaz jabetzeko. Ziudad Jardin, Loiolako bulebarizazioa, Txomineneko auzo berria, Espartxo zubi berria, kartzela lekuz aldatzeko proiektua edo Sarrubetako berroneratzea adibidez. Y merece una mención especial la adquisición de los cuarteles de Loyola. Y quiero expresar claramente el trabajo realizado en este asunto por el PNV en el Congreso de los Diputados y en particular por Aitor Esteban. Donostia ha ganado un nuevo barrio, fruto de una iniciativa que siempre ha estado orientada a dar respuesta a las necesidades de vivienda. Izan ere etxebizitzarena ez da hobera egin duen gaia zehazki. Justu kontrakoa eta uste dut honetan ez dugula errealitatea ukatu behar. Udalak bere honena eman du horretan. Aipatutako 73 milioi euroak kuartelak eskuratzeko. Garapen urbanistikoak onartu, Infernua, Añorga, Ilarra, Igara, Jolastoki eta esaterako. Eta baita aurrean ditugunak, EASO, aipatutako EASO esaterako. Gune tensionatu izendatu dugu hiria, etxebizitza segregazioak erraztu ditugu, utxik dauden etxeen kopuruaren murriztu eginda, baina hala eta guztiz ere ez da nahikoa izan. Ez dago neurri magikorik, baina argi dugu etxebizitza eskaintza handitzen jarraitu behar dugula bai ala bai. Proiektu handi eta erabaki handiak dira, aipatutako asko, baina argi izan, zalantzarik ez izan, horiek guztiak Donostiarron onurara egon direla beti bideratuak. Hamarkada honetan, erronka eta arazo batzuk desagertu zaizkigu, baina beste batzuk berriak ere azaleratu zaizkigu. Eta horien aurrean erantzuna ematea tokatzen zaigu udaletik. Y el turismo ha sido un claro ejemplo de ello. Ante este fenómeno global e imparable, lo que nos ha ocupado y preocupado ha sido su gestión proactiva. Y ese empeño es lo que ha generado que en la ciudad el fenómeno de las viviendas de uso turístico esté regulado y controlado. Es más, que su número decrezca, que no se den más licencias, que tengamos también una moratoria de alojamientos turísticos, que hayamos regulado las visitas guiadas o que estemos a las puertas de poder activar el impuesto turístico, el tan deseado impuesto turístico. Y ese es el camino que debemos de seguir a la hora de gestionar el turismo en la ciudad. Segurtasunare badakezka irian, alaxe azaltzen dute inkestek eta baitaren neurri batean delituen koporuak gora egin izana. Donostia hiri segurua izan da, eta horrela izaten jarraitu behar du etorkizunean ere. Udalak bere eskuetan dagoen guztia egingo du, eta elkarlan estuan jarraituko du, udaltzaingo eta artzaintzaren komisaldegi bateratua ezartzeko egian. Baina argi dugu ere, eta argi esan behar dugu ere, hortik harago beste neurri batzuk hartzea beharrezkoa dela. Ziurrenik, lege aldaketekin lotuta daudenak. La mejora de la calidad de vida también tiene su reflejo en que la esperanza de vida aumente y que en consecuencia contemos también con una población mayor o más envejecida. Nada más sencillo como mirar los presupuestos del ayuntamiento para darnos cuenta cómo de forma progresiva han aumentado las partidas destinadas a la política social. Y eso ha traído como consecuencia nuevos centros de servicios sociales en Morlans, en Riberas, Gros, Villasalia, la implantación de instalaciones y apertura de todo el año de Gaueko a Terpea o el programa Otorduak, entre otros. Y aquí sí me gustaría dejar claro que este ayuntamiento siempre, independientemente del color político, ha cumplido y ha sido puntero a la hora de diseñar sus políticas sociales, siempre. Pero también es verdad que ante las nuevas realidades a las que nos enfrentamos en la sociedad actual, ya sea la lucha contra la pobreza o el sinhogarismo, es necesaria la implicación de todos los estamentos, de todos. Si todos los municipios del entorno dedicaran de forma proporcional el esfuerzo y los recursos que pone Donostia, estaríamos mucho más cerca de evitar ciertas situaciones. Egunerokotasunari hobeto erantzuteko asmoz, sortu ziren Ekialdeko Barrutia eta Igeldoko Tokiko erakunde txikia. Urtekin konsolidatzen eta forma propio hartuko duten erakundeak. Ezinbestekoa duelako udalak herritarrak entzutea, ondo entzutea.
eta baita bi hizkuntza ofizialetan entzuteko eta erantzuteko gaitasuna eta bermea izatea. Bai gaztelaniaz, baino jakina baita euskaraz ere. Eta ezin hamarkada honi errepasoa egin COVID-19 aipatu gabe. Hau baita izan zen hiriak gainditu beharreko erronka, eta laxe izan zen. Hiriak gainditu zuen erronka izan zen. Udalak ondo eta azkar erantzun zuen gainera. Lagunkate ekimena, merkataritza suspertzeko planak edo kultur jarduerak berreskuratzeko lana. Egiteko modu bat utzi dute idatzita, betirako. Y soy consciente que son muchos los temas, los proyectos, las cuestiones que quedan por repasar en esta intervención, pero no tengo ninguna duda de que todavía en el futuro tendremos múltiples ocasiones para poner en común nuestras ideas y para dar respuestas a los desafíos que afronta esta ciudad. Soy de los que creen que los hitos conseguidos durante estos últimos 10 años, más la suma de proyectos que le espera a la ciudad, ponen de manifiesto la envergadura de la transformación que Donostia ha experimentado. Una auténtica revolución silenciosa, desarrollada de manera acorde con el carácter donostiarra, de forma discreta, pero extremadamente efectiva. Eta jakina, oinarri sendoak izan arren, arazo eta erronka berriak ditugu aurrean. Europa xeharreko hiri askotan ematen direnak ere gurean ditugu. Aipatutako etxe bizitza, mugikortasuna, segurtasuna, turismo, aldaketa klimatikoa, bakardadea, osasun mentala, erronka demografikoa, aniztasunaren kudeaketa, besteak beste. Gizarte garaikideetan, behin eta berriz, hiri-ziri topatzen ditugunak ere, hemen ditugu, gurean. Gainera mundua zalantzaz beteriko testuinguru batean dago murgilduta. Pandemiak, gatazkak, krisiek jirabueltan jartzen dute mundua une oro. Horrek guztiak gure egunerokotasunean eta gure egoera ekonomikoan eragin zuzena dute. Eta horren aurrean, agintari politikoei dagokigu, herritarrei segurtasuna eskaintzea, zuhurtziaz, jokatzea eta erantzunak ematea. Amaitzeko, hamarkada intensua eta amankorra izan da hiriaren Donostiaren aurrera bidean. Barruen genuen onena eman dugu, bihotza jarri dugu, hiri honek gutxiago ez du merezieta. Iraganean eta gaur bezala, datorren denbora berrian ere, zalantzarik ez izan onena ematen jarraituko dugu EAJ PNV-tik. Eskerrik asko.